Bale, baina elkartia, lehendabiziko dreaburruak, lehendabiziko... Elkartia sortu genduan, 2010 hasi nintzen ni bueltak emoten asuntuari. Bai. 2011an ja, taldia osatu genduan. Bai. Likitxoko beste pertsona batzukin. Eta sortu genduan 2011an, taldia ososorik. Eta horaz ginean ja, gidoia preparaten kalantzerkirako. Ze kalantzerkiran presentatik genduan ikuskizun bat, zuk ikuskizun bat. Horrek eskatzen da bene guztiaz, gidoia prestatu. Diabruen asuntuan ganera, gauzia da, topabi gendula imagen bat, edo non diabrua agertzen dan, edo diabrua argitaratzen dan, edo erakusten dan. Dalekitxon justo daukagu, mingorri deitzen dan paso bat. Uste bat, ziketela ziniola, nahiko satarra mingain gorri handi hori de ez da? Azesantuko pasua, eta karo, diabruak eta egitezan diabrua antzadauko horrek. Da txakur bata, txakurra dragoia, eta dauko maztizen, ipurtzen dago bustana, maztizen razimua. Bai, Bai. Eta hortek hasi ginean gidoia preparaten. Eta gidoia da, gauzia, mingorri bera, atara eben, hor 1800 pikuan, lekitxo, lekitxoko inguru guztizia, arreziko beste inguru guztizia, eta itxaso partia, eguazan mazti pilo bat. Lekitxo zan oso aberatza maztizetan. Eguan sosoaga kapitain batek eban, itxasua itxi, kantzate gualako, itxasuaz, eta sartu zen maztizen asuntuan. Eta zintzen, claro, hor urtietan elixiak eta udaletxiak, entre comillas, kontrolate ban, mazti horren diru guztizat, sortzen den diru guztizat. Eta horrek, justo, 1800 bukaeran, hor mila batzireun tartian, horregon zen, koku esaten jakona. Sortu zen horreko... filosera esatezan hori? Bai, peste antzeko ba, baina non matza hiltzen hasi zen. Eta horre hasi zirian, Elixako, kreentzia eta zer zen eta hori, eta sortu ben mingorri hori. Zetarako sortu ben mingorri hori, kreentzi horreri, aurre koko horreri edo gaixotasun horreri aurre itxeko. Eta tara eben, aze santuetan, paso hori horretxeri aurre itxeko. Atara eben, bai, politxa. Baina ez zuan etxinan gaur. Eta ja, lekitxo honean dik 10 urtera eta desagertu zen txakolina. Bai, Bai. Eta desagertu zen, eta goen dela gutxi arte zan bueltatu iaia, ez da? Hon badaoz pipaz daitzen da benako txakolina, baina, ustot, bi... Hor mendexalden egon ituanin. Bai, mendexalden bebeste bat hau. Bai, gazte bat hor bere maztillakin. Hori ze. Baina bestelan, hor maztillak ebazan lehen bebai, antxina, eta lekitxok inguru guztizien. Eta bertan bera geratu zuen, ez da? Baina, segia, hor lekitxon, Euskal Herri guztian lehendabiziko maztilla egan zitxau dela, ez da? Bai, hori da. Betan epetatzen da, beketarin da ingurun azizala, baina... Zautzan, igual, Bai, baina ez, baina justo hori da.